Kaixo eta ongi etorri elkarrekin saiora. Beharra dutenei laguntza ematen dieten talde ugari ditugu inguruan. Batzuk ezagutuko dituzue, beste batzuk ordea ez ezagunagoak egingo zaizkizue. Gaur bi ezagutuko ditugu, erabat ezberdinak, baino fondoan helburu berdina dutenak. Ibai bat bisitatuko dugu gaurkoan. Kutsadurak inguru giroan dituen eraginei aurre egiteko hainbat egitasmo sortu dira eta guk horietako bat ezagutuko dugu gaurkoan. Ez da edonolakoa gainera, hainbat erakunde ibai baten inguruan biltzea lortu baitu. Euskal Herriko ibaietatik atzerrira joko dugu. Guk luzaidera egingo dugu bidaia, baina gure protagonistaren hitzen bitartez, Niger, Haiti, Kolombia eta Afrika Erdiko Errepublika ezagutuko ditugu. Life Irekibai proiektuko Ana Barela teknikaria izango dugu lehenengo gonbidatua. Berarekin proiektua bera eta proiektuan aritu diren Baztango udaleko zinegotzi Juan Cruz Iriarte, hondakin teknikari Miren Meoki eta Lesakako Tantirumairu ikastolako zuzendari Aitor Irazoki ezagutuko ditugu. Isabel Kuberori esker berriz, hainbat herrialdeko egoera jasoko dugu. Medikua da bera eta Niger, Kolombia, Haiti eta Afrika Erdiko Errepublikan izan da bertako herritarren bizi baldintzak hobetzeko lanean. Egun luzaidetik jarraitzen du laguntza eskaintzen. Life Irekibai proiektua, proiektu europarra da eta bere izena du Irekibai. Ireki eta ibai hitzak erraten duten bezala, gure ibaietako oztopoak eta arazoak desustatzea da bere helburua. Nafar gobernuak enpresa publikaren bitartez aurkeztu zuen eta Life finantza tresna laguntzaren jasotzen du. Bere eremua Bidasoa eta Leizaran ibaietako arroak dira eta zehazki Natura 2000ko gunetan. Hainbat ekintza ditu eta komunikazio arloan ibaietako ingurumenaren boluntariotza programa dago kokatuta. Eta Life Irekibai proiektu tokiko entitateei sostengo ematen zaie eta aurten, udaberri hontan, 3 entitateak parte hartu dute, bai Donestebeko udalak, Baztango udalak eta Nafarra Oinez 2017 fundazioak. Eta orain, beraiek azalduko dizuete zertan aritu diren. Baztango udalak hau bigarren urtea egiten duen ingurumen eta inguru hortan deialdi bete herritar guzti auzolana eta bolondrez moduen aritzeko. Hau abietu zen Baztango batzar nagusitik atrazen batzorde bat, ikusi pixket inguruan leketan nola zauden pixket leku batzutan punto zikin betzuk eta bazirela, hortik abietu zen. Ganden urtean inginuen zabortegi legal batzuk eta garbitu herri batzutan, eta urten Irekibai proiektotik eta hurbildu zitzaizkigun gure gana, eta iruditu zaigun idea ona, erreka inguruan jendea pixke kontzientziatzeko, garbi kontzeko, ze garrantzia duen gure inguruen erreka, eta abietu ginuen auzolan moduan, Irekibaiekin batean, eta Baztango 15 herriekin batean, auzolan moduko deialdi beti ginuen. Eta hortik abietu zen, eta hori atrazen. Enginoena zen herri batzui deitu, ditu zen, eta erreka eremu puske batzuk garbitu auzolanan, eta alde batetik herritarrak, herriko eskoletako aurrekin, eta denetein pixket denen parte hartzea garbitu, erreka puske batzuk garbitu, bertan zagon zaborra atra. Kontua da, aurten Nafarroa Oineza antolatzen ari garela, urrian 15 Lesakan ospatuko duguna, eta badaudela lantalde desberdinak, eta horietako bat jasangarritasunaren inguruko lantaldea da. Eta orduan eurek arduratzen dire urte guztian zehar pixko bat ahalik eta besta jasangarrienak egiten, neurri desberdinak hartuz, eta baita ere jarduerak eta pixko bat antolatzen ingurumenarekin jendia kontzientziatzeko. Eta orduan Irekibaieko beraiekin harremanetan jarri ziren, aipatuz erreka argiteketa bat egiteko aukerara izan litzekela, eta ongi iritu zitzaien, eta justo egin behar genuen jarduera batean, industrializazioa zen gaia, fabrika genuen onduan, ingurutik pasatzen zen erreka, eta orduan erabaki zen hor txertatzea erreka garbiketa hori. Eta horren helburua zen den alde batetik herritarraren parte hartzea sustatzea,
ibai ekosistema zainduz eta hobetuz, eta beste aldetik herritarrei informazioa ematea eta jendea sentsibilizatzea, bai ibaiaren eta haren ingurunearen ezagutzaren bidez. Abietu zen bai Baztanek 15 herritu, herrietako alkate guzti zitzaien konbidapena auzolan hau antolatzeko eta pixketa abietzeko herritik. Eta bai, inginuen bilera bat, eta gero herri guztietan inzuzten beren batzarreak, eta hortik 5 herri erabaki zuten baiezkoa parte hartzea. Gehien badire herriek bertatik pasatzen dena erreka, Baztan erreka pasatzen den herrietatik, eta horietan nintzen auzolana. Deialdia 15 herriei egin zitzaien, eta horietatik hasiera batean bortzek eman zuten izena, da bortz herri animatu ziren. Joan den urtean hasi zen egitasmo honekin, gure intentzioa zen munduko ingurumenaren egunaren inguruan egitea olako ekintzak eta urtero errepikatzea. Orden hoizela eta ekainaren bortza denez ingurumenaren eguna, inguru hortako astebururako egin genuen deialdia. Asteburu hortan zoritxarrez arras denbora txarra egin zuen, eta atzeratu egin behar izan zen. Orden, bigarren deialdi hortara, baja bat izan genuen, herrietako batek baja eman zuen, data ongi heldu zaiolako, eta azkenean 4 herritan egin zen auzolana. 4 herrietan osotara 75 pertsona inguru elkartu ziren, eta igarran zabor pila atrazen, arizkunen kasuen adibidez eskolako haurrak ere animatu ziren, eta denetara erratzen aldugu tona bat zabor atrazela, 1000 bat kilo zabor atraziren, pixket denetik atratzen da olakoetan, plastiko silo pila bat, pneumatikon bat, plastikozko silak, kontenedoriak, plastiko handiez egindako materialezko gauzak baitere, sokak, nekazaritzan eta ibiltzen diren sokak, eskoa denetik. Horiek aparte bildu gintuen eta jaso zituzten plantan errandakutenez, tona bat inguru ibili gara. Ikusi denez badago zaborra unitz erreketan eta badago unitz garbitzeko. Olako ekintzekin lortu nahi dena da hoiendia sensibilizatzea, animatzea, ikustea pixkat zer dugun, eta garbitu baino nik uste olako ekintzek dute gehiago ez ikintzeko helburu hori, pixkat ikusi zer dugun eta bizai ez du. Ez bada denetai batzuei pixketola indiferente eta bertzatzu gogoekin eta intenzionekin, bai, jendea implikatu zen. Irekibai proiektutik materiala ematen ziguten, orden beraiek eman zizkiguten eskularruak, bolsak, eta izan zen pixket, segun eta eskolako aurrekin egin zena, didaktikoa edo izan zen, ez? Baina denak azkenean guanteak batu, arropa zarra batu eta errekara sartzeko moduko oinetakoak batu, eta barnera, eta bazterretan, pixkoa, barnean eta bazterretan, batzen zena bildu. Eta azkenean dena pilatu zen bazterretan, gure intentzioa zen, eta itzineko urtean ere hola egin genuen, bazterroietan ustea jendeak ikusi zezan, eta biharamunean ere, eta handi bizpairu egunetara jendeak ikustezan eta ohartu zein zer zaon, eta gero aste bete ingurura egiten da bilketa. Bai, printzipioz ez da egite errekan zentratiko garen edo bertze ekintza bat, baina gure asmoa da urtero Mirenek aipetu duen ingurumen egun hortako inguru hortan auzolan bat erreka garbitzeko edo asmoa bai. Gehien bat erten duena ez, kontzientzia pixketa jendea isartzen zaigun ez, zaborrez botatzeko errekara eta pixketa. Ja iristen garen ez garbitu behar izatera, auzolaren batean deus ez atratzera ez daulako. Ziren industrializazioarekin eta beralesakar ekarritako harreman horiekin lotutako ekintzak, bide emanaldi bat edorrela, gero gaztetxoentzako erronka bat ere, hori izan duzen igandian, eta larun batian zen erreka garbiketa, orduan larun bat goizean egin genuen erreka horiketa bai. Juntatu ginen egun bat lagun, haur txikiak, beren gurasoekin, izugarrizko ilusioekin, txiki horiek, koxkorragoak, herriko jendia, irakasleak, eta nahi zuen guztiarentzako idekia zegoen, eta egun bat lagun, gutxi. Gelditu ginenan dendaren antzina, pixko bat azalpenak eman ziren, ze tramo zen garbituko genuena, eta hartu genuen Biurrana erreka, eta horko kilometro erdi bateko eremu edo horrela hartu genuen, banatu ginen zatika,
eta hori ireki behikoek eman zizkiguten beharrezkoa zen materiala, boltsak, eskularruak eta gainerakoak, eta hori leku bakoitzean heldu batzuk eta pixko bat arduradun bezala jarrita, hasi ginen bakoitza bere eremuan gauzak ateratzen. Berez, jasangarritasun lantaldekoak ziren arduradunak, eta baina denentzak itekia zegoen, eta ni agertu nintzen partaide bat gehiago bezala, bai. Eta, bai, ongi denetik atera genuen, beraiek aipatu duten bezala, plastikoak, nahi adina, mota guztitakoak, rueda puskaren bat, gero konpresaren batzuk eta horrelakoak baitere, edozin motatako zakarrak agertu ziren, eta batzuk burnia ere agertu zen, eta hori genuen aur txikiak ere genituen hor, bor 6-7 urtekoak, eta ere guartzen zinen, eurentzako leku arriskutsua zela, eta azkenean zergatia da, guk botatzen ditugula, bertarak ibaiera botatzen ditugulako gozoiek, ez? Orduan, helduak sensibilizatzeko, txikienak ere sensibilizatzeko, balio izan zuen. Ikaslentza dena, ez? Bira hor burne puska bat hemen, ez dakiz hemen, badakiz niri hartu eta tiratu, polikiz, igual horrekin min hartuko duzu, ez dakit, burutan dut burne luze bat, hola bizpairu metrotakoa, sasia artian sartua, hasi zena aur txiki bat handikan tiraka, gero azkenean helduen artean atera genuna, hori, gero parke baten onduan dago, hor orduan parke batean festa girotako San Ferminetan jende baten da horrat, edatera, hor edalontziak edozin gauzare agertu ziren, eta orokorrean arreta ditzen dizuna nola jetzen din horrelako gauzak erreka horretara, ez? Eta zakit, balio du sensibilizatzeko gehien bat, lekuz kanpo dauden gauza dire denak, ez ziren erreka horretan egon marko orduan denak ere bere neurrian arreta ematen dizu. Gehien bat balio du, normalean ikastetxean bertan ez ikastolan aipatzen dituzu gauza horiek denak, eta teorian eta denak agertzen dira sensibilizatuak, baina balio izan du gehien bat eurek ikusteko ze lekutan ibilki den eta egitan nola dagoen erreka hori. Baina horreka horren azpikaldian beraiek presantzeko bat egiten dute, hor bainatzen dire, orduan berentzako jostatzeko leku bat dena ikusi dutenean nola dagoen zikina goitik helduen ura nolakoa den, eurek ere guartu dire, eta azkenean ere egite dituzte helduenak dire, baina galderako erentegoak ere bai, ez? Eta eramate dizute, eta zergatik dago hau hemen, eta ez olako galdera batzuk, eta erratuzu bai, arrazoi duzu, baina neurriak denen artean hartzen ditugu, hemen ez da deus ere aterako. Uste dut aukera hona izan dela herrioketan kontzientzia pixke sortzeko, erreka inguruen, azkenen erreka hor dugu aldik ez, beti aurkusten dut ez dugu bere garrantzi ematen eta benetan ze garrantzi den ez, erreka gure inguruen, eta hori den, uste dut egun hori proposa izan zela jendia pixket, ez, kontzientzia pixket hartzeko, nahizte aurrek orai ikesten nahi dire eta ikusten dute hori, heldue garenak, ikusteko ere aldik ez zenolako zerrie garen, ez zaborra pile botatzen dugun, eta pixke jendia ikusteko, eta bai, egirteko eskertu behar da. Leif Irekibaieko borondatea eta gogoak, eta azkenean denak zerbait positiboa tratzen dugule egun horteik ez dut dudarik ere. Eta 1971 mediku taldeak hori Biafran eta Bangladesen zeuden barkatu, eta han ikusitakoa salatu nahi zuten eta bere elkartean ezin zuten hori egin, beraz haiek sortu zuten hori mugarik gabeko sendagileak hori mediku ekintza egiteaz gain hori testigantza hori emateko. Batez ere, krisi egoeretan lan egiten dugu eta larrialdiko erantzuna ematen dugu. Beraz, jatorriko natural hondamendietara joaten gara, esate baterako lurrikara gertatu eta gero, edo uholdeak, edo tsunamik esate baterako, ara joaten gara biktimak laguntzeko, eta gero gaixotasun epidemikoak sortzen direnean, ez eta baterako
meningitis agerraldi bat, edo kolera, edo duela gutxi ebola agerraldia, ara jeten gara hori harrera ematera. Eta gero beste motako proiektu bat da gatazkak, ez da? Hainbat herrialdetan gatazka, biktimei hori laguntzera joaten gara, haiek ez daukate osasun zerbitzurik, haiek ez daukate zer, beraz, hori, harrera hori matera. Profesional kopuruen bakarrik 10% dira hemengoak, eta han bertan gainerakoak dira bertakoak, bai medikuak, erizainak, laborategiak, beraz, haiek bertakoak direlako, bere hizkuntza hori guk baino hori hobeto ezagutzen dutelako, eta gero haiek izango dira lan bertan lan egiten jarraituko dutenak. Beraz, oso importantea da gure formakuntza eta haiek ere laguntzen digute, ez da? Ohiturak oso desberdinak direlako, beraz, lantaldea oso importantea da. Espezialitatea bukatu bezain pronto erabaki nuen hori mugarik gabeko sendagileekin lan egitea, eta hori zen 2006an, eta nire lehenengo misioa zen hori Nigerren. Eta ara joan nintzen desnutrizioa pairatzen edo sufritzen duten aurrei harrera ematera. Egoera oso latza zen, eta bertako osasun zerbitzuak ez dira hemen bezalakoak, beraz, han dena ordaindu behar dituzu, ezta? Bai kontsulta, bai sendagaiak, beraz, haiek normalean, naiz eta gaixorik izan, ez dira medikoaren gana joan. Orduan haiek kaleko zailtzaile bati erosten diete medikamentu batzuk, eta medikamentu horiek egiten dutena da gaixotasuna estaltzeko. Beraz, guregan etorri ziren oso gaixorik, eta asko hasieran hil ziren lehenengo 24 ordutan. Beraz, hasieran mortalitate tasa oso altua zen, baina poliki-poliki gure presentziaren berri zabaltzen hasi joan zen, eta gero eta garaizago iristen ziren, beraz, azkenean, gehienak hobera egiten ziren, baina hasieran oso gogorra, bai. Elkarte honekin lan egiteko eskatzen dizute hori hizkuntzak jakitea eta bai medizina tropikalari buruz zerbait jakitea, baina bertan asko ikasten duzu. Ni joan nintzen, nire lehenengo misioa zenez, beste mediku batekin, eta berak zen nire maisua, han bera asko zekitelako malnutrizioari buruz. Han Madagua zen hiriburua, eta han bazegoen hori bertako ospitalea, eta han hasi ginen hori lan egiten, ezta? Eta, bueno, denda batzuk ipini genituen oso txikia azkenean zelako lan hori egiteko, baina gero beste proiekturen zati bat zegoen kanpoaldean. Astean bitan joaten ginen astero herri jakit batera, eta han harrera ematen genien hain gaixorik ez ziren aurrei, ezta? Gero Haitira joan nintzen, Haitira joan nintzen bai, han bertan lurrikara gertatu eta gero kolera agerraldi bat sortu zen, beraz ara joan ginen talde bat, eta hori gauzak antolatzeko, agerraldia menperatzeko eta pazienteak edo gaixoak harrera emateko. Eta, bueno, hau ere oso gogorra naiz, eta bakarrik 6 aste egon, erritmoa oso trinkoa da, ez da 8 orduko lan bat. Zure lana egiteaz gain, hori mediku ekintza, formakuntza ere oso importantea da. Zu hori bakarrik expat
bi mediku ginen, orduan bertakoak dira lan egin behar dutenak, beraz formakuntza oso importantea da. Beraientzat berria zen, beraz haiek ez egiten nola tratatu o nola kudeatu gaixorik bat kolera batekin. Asko eskertzen dizute, ezta? Zure lana ni gogoratzen dut behin hori Nigerren, azkenean hori gaixorik bat joan zen etxera, sendatuta, eta gero egun batzuk geroago etorri zen bere ama, ez dakit, kakahuete saltza batekin berak egindakoa gure lana eskertzeko, eta haiek aintziroak zen, non enekien zer esan, gestu edo polita izan zen, egia esan oso gogorra da lana, baina oso betegarria, bai. Kolonbian ere egon nintzen, han gatazka zela eta bertako profesionalak ihes egin zuten. Beraz, herri txikietan bizi zirenak ez zeukaten osasun zerbitzurik, beraz, gu joaten ginen ara, lehen arretako maila hori eskaintzera. Han egon nintzen 10 hilabete, bai. Hori izan zen nire misio luzeena. Bai, Nigerran egon nintzen 6 hilabete, gero hori Haitin bakarrik 6 aste eta nahiko, eta gero Kolonbian 10 hilabete, bai. Gero Afrika Erdiko Errepublikara joan nintzen, eta hau bai zen latza, indarkeria, bizia zelako, ezta? Eta egunero entzuten genituen tiroak, bondardaketak, eta oso nabarmena zen indarkeria, bai, eta gogorra. Estatu kolpe bat gertatu zen, eta estatu golpe gertatu eta gero bien arteko talde borroka, areagotu egin zen, eta zibilak babes bila joaten ziren bai aeroportura, han frantses armada zegoelako, edo eremu erlijiosotara, babes bila, eta azkenean hori han pilatu ziren milaka pertsona aeroportuan, ia 100.000 pertsona, eta ni egon nintzen lekuan 90.000 pertsona. Mugarik gabeko sendagileekin lan egiten dugunok profesionalak gara eta soldata bat jasotzen dugu. Eta, hori, prestakuntza berezi bat eta hizkuntzak jakitea eskatzen digute, baina gero haiek ere kurtsoak, ezta, desnutrizioari buruz, iezari buruz, kolerari buruz eskaintzen digute. Voluntarioak batez ere sensibilizazio kanpainetan dira oso lagungarriak, ezta? Duela gutxi egin genuen Iruñan kanpaina bat, hori Mediterraneo krisia ezagutarazteko, naiz eta honen berri dakigu, eta Afrikako Erdiko Errepublikari buruz hori hitz egiteko, ezta? Eta haiek etorri ziren gure mezua zabaltzeko, ezta? Expats ez gara asko, beraz voluntarioak oso lagungarriak dira hori, lan honetan, bai. Duela 2 urte antolatu genuen ekintza solidario bat, eta erabaki genuen mantalak jostea. Eta gero, saldu genituen mantala horiek, eta jaso genituen diruarekin egin genuen diru sarrera bat. Eta, ia 800 euro lortu genuen, bai. Orduan, hemen egitasmo hori harrera oso ona izan zuen, eta emakume askok etorri ziren jostera, mantalak jostera, batzuk elkartu ginen, eta beste batzuk etxean josi zuten. Baina azkenean hori, ez dakitzen bat mantala egin genituen, eta gero denak saldu genuen, bai. Orain josten ari gara, hori Afrikatik etorritako oialekin, josten ari gara
ez dakit, gauzak gordetzeko poltsa txiki batzuk, bai hori da. Edonor parte dezake hori egitasmo solidario batean, bai hori josteko kurtsoak antolatzen, batzuk hori antolatzen dituzte lasterkak, beste batzuk ez dakitzer, bakoitzak nahi duena egin dezake, gero hori dirua lortzeko eta diru sarrera hori emateko. Hemen hori ikasten duzuna, han bertan ezin duzu erabili, han bertan ez daukazu laborategirik, ez daukazu erradiografia egiteko aukera, beraz ikasten duzu beste era batean gauzak egiten, ezta? Eta gero hori beste kultura batzuk ezagutzen dituzu, testu inguruak ere gertutik ezagutzen duzu, orduan oso nik esango nuke betegarria edo Gaur Ibaiertzean topatu dugu laguntza baita atzerrian ere, edozein txokotan bada laguntza behar duen norbait. Datorren astean ez galdu hurrengo elkarrekin. Saioa ostiralean 9:00 izango gara, adibide gehiagorekin. Eta orain artekoak ikusi nahi badituzue, sartu hamaika.eus webgunean.